Badator Romualda. Badator Romualda estrangerutik. Galdakaon besoak zabalik hartzen zuten Romualda urrunitik itzultzen zenean. Jai antolatzen zen eta ospatzeko panderoa bera erabiltzen zuen. Bekeako pandero jolearen historioa kontatzera dator? Hori. Romualda Zuloaga, panderoaren bidaia ileskorra disko liburua. Eta jai antolatu dugu ospatzeko. Gaurko lehen pieza, Romualda beraren ahotsean. Romualda kontu kantari, sormene bezala kantuz kontatu delako aurtengo edizio honetako leloa, arratsaldeon guztioi eskerrik asko hemen egoteagatik. Romualda Zuloaga panderoaren bidaia ileskorra liburuaren irakurtaldi komunitarioa, asteragoaz. Komunitarioa dinot jende askok parte hartuko duelako. Elkarlan sare handiaren emaitza izan baita liburu hau. Kontxal Carrasco, Gernikako ikerlari eta trikitilariak idatzi du liburua. Ondoan izan du Desi Sánchez, Romualdaren biloba, Belenen alaba, eta urtetan Amama Romualdaren dokumentuen biltzailea. Liburua ez da goizetik gauerako umea, ez da asmo soltea. Euskal Herriko Trikitiz Elkartearen eskaera onartu zuen Kontxal Carrascok, eta Romualda izango da soinuaren liburutegia bilduman sartu den lehen emakume musikaria. Galdakako udala izan da proiektuaren laguntzaile, eta hortik sormenen liburuaren aurkezpena, irakurtaldi komunitario bihurtzeko proposamena. Galdakaoko kultur talde askotako lagunak prest ditugu holtza gainean, ikusten dituzuen bezala, denak hor, formal, zintzo, irakurtzeko prest. Liburua kontatzen diguna irakurtzeko. Az gaitezen. Bi elkartek emango diote hasiera irakurtaldiari, Leidu irakurketa taldeak eta Bekeako elkarteak. Nahi duzuenean, hurbildu atrilera, gurekin ditugu Jaione Goienola eta Bidal Salcedo. Emakumean eta Frankoren sasoian plazetan protagonista. Hori ausardia, Romualda Sekana. Usteko du batek baino gehiagok. Pandero joleak ez zuen hartan pentsatzen. Emakumea bakarra zela hainbeste gizonen artean. Bera, plazara eteten zen, gustatzen zitzaiona egitera, beste barik. Berdintasunaren aldarria egiten ari zela pentsa daiteke, eta berez, gura barik, hori adierazten zuen jende aurrean panderoari astinduak ematen zizkionean. Justiziaren zentzu handia zuen, dena den, bazekien berdintasunaren aldeko lekzioak ematen. Zeu baino diru gehiago dekona, ez da zu baino gehiago. Zeu baino diru gehiago deko, baina ez zu baino gehiago, ez, Zure moduen jaiozan eta hilko denean zure leku berera joango da, ziotzon Belen alabari. Txapa galanta pentsatzen zuen sasoian Belenek, orain lesioa aintzat hartzen duen arren. Negarrez joatzen zitzai honetan ere, amak buelta ematen jakiten zuen, justua eta argia eizen Romualda. Kalera panderoa jotzera ateratzea egiteko soia da egun. Romualdak hori egitean ostera balentria izugarria azaltzen zuen ohikoa esena antzestean. Emakumea zelako atera kontuak. Aurre egiten zuen nahi gabe. Berak ezer jakin bari feminista izan zela dio dezik, Romualdaren biloak. Feminismoa berba entzun ere
egiten ezen garaian. Meldialdeko Sasieskola hartan erakutsi zituen Romualdak erakutsi beharrekoak. Hain zintzo irakatsi zuen dantza egiteko era propioak, gaur egundaino biziraundu. Galdakoko Andramarik zubilanak eginda emanaldietako baten Belen alaba dantza egiteratera eta jota berdin egiteko gai izan zen. Harrituta utzi zuen bai publikoa, bai bere burua ere, gazteekin batera Romualdak utzitako dantza pausu berberak antzestu zituelako. Kultura arekiko maitasunak eragin zuen bere dantza berezia betikotzea, eskutuan jarauntzi behar izan zuena, hori bai pasioa Romualdarena. Ez ziren gainera ikasleak bekeako baserrira olez egitera hurbiltzen izen bakarrak. Romualdaren kideak ere bertaratzen ziren entziatzetzara, emanaldiak prestatzera. Bere senarra, Jose Aranguren eta Martzelo Arrieta Borlas Galdakostarrak aparte, Antonio Aiesta albokaria izan zen bere lehen bidelaguna, bekeako bizilaguna ere bazena. Harekin dantza taldeko beste Irunizkekin eta Belenekin egin zuen emanaldia prestatzeko aurreneko entseguak. Domekak aukeratzen zituzten guztiak Etxebarri baserrian batzeko. Domekaz gain, Gabonetan ere festa itzelak antelatu ohi zituzten Romualdarenean. Auzoko guztiak biltzen ziren Etxebarrin, jaio giroz gozatzeko. Urte oparogoak izango ziren, baina aurrekontua urriagoa zenetan ere konpontzen ziren auzokoak dantza ipintzeko. Jateko gehiago ala gutxiago egongo zan, baina gurean parranda garrantzitsaue eukin bekeakoak. Beti, irriz gomentatzen due Belenek bere umezaroa. Eskerrik asko, Jaione eta Bidal, Leidu eta Bekeako elkarten izenan etorri direzenak. Romualdaren bizitza eta gaitasunak horrengo belaunaldiei transmititzeko lana ez da gaurkoa. Esaterako, Erabide emakume elkartea aspalditik ari da lan horretan. Ez da ekimen bakarra izan, baina bai nabarmenena Tximiolarren dagoen Romualdari eskainitako murala. Ikusi alduzue? Bai, ez da. Oso polita. Eta sormeneko karteleko protagonista izan da muraloren irudia. Pasaden larun batean izan zen aurkezpen festa, eta Erabide emakume taldeko kide asko etorri zarete gaur, eskerrik asko hemen egoteagatik eta eskerrik asko egin duzuen lanagatik. Irakurtaldiarekin jarraitzeko, Marisa Barrenetxea daukagu gure artean, lagunduta datorrela, uste dut, bere semeekin etorri da, Ibai eta Peio. Izan ere, Mariano Barrenetxea, gerturatu nahi baduzu, gerturatu bai. Mariano Barrenetxea nahiak eta osabak lotura handia izan zuten Romualdarekin. Eta, bueno, hemen daukagu. Romualdak atxambar guztiekin jotzen zuen ostera. Lortzen zuen soinua bestelakoa zen. Joten eta porruen estrofa bakoitzean aldaketak sartzen zituen. Ez zituen abesti berean zatibi berdin joten. Bazuen zena nortasunez parte bakoitzean ukitu ezberdina sartzeko. Piezaren melodiaren arabera gauzatzen zuen Romualdak erritmoa eta batean edo bestean. Buruz ikasitako letrei ere berak asmaturiko zatiak gehitzen zizkien. Koplek Romualdan marka hartzen zuten orduan. Otutzen zitzaizkion esaldiek estilo propio hura
elikatzen zuten. Ez zituen inoen erregistratzen. Egile eskubideak pieza amaitzean lurruntzen ziren herrikultura sortzen zuen Romualdak. Jota, porrusalda eta biribildiketa ziren emanaldietan protagonistak. 3 bueltarekin nahikoa izaten zuten eta beti abesten zuten euskeraz. Belenek, bere alabak, ez du gogoratzen istilurik agintari edo apaizekin ez eta politikaren inguruan eratzen zituzten koplarik ere. Erregimenaren pean, euskeraz kantatze hutsak politikoki ez balu moduan. Beste pandero jole ez gain, albokariak zein soinu joleak izan zituen beti inguruan Romualdak. Bizkaian, alboka beste herrialdeetan baino hedatuagoa zegoen, edo behintzat, panderoa sarriago ikusten zen tresnarekin. Ostean, Romualdaren bikoteetako bat bilakatuko zen Mariano Barrenetxea albokaria izan zen, gorbei aldetik artzain gutxi batzuk jotzen zuten instrumentua herrira bajatu eta zabaldu zuena. Instrumentua berreskuratu zuen. Bizkaia aldean, ahazteko zorian zen adarra hain estimu handian zuen, jotzen ikasi bakarrik ez, eta albokaren inguruko liburuak idatzi zituen. Berari esker dakizkigu musika tresnaren inguruko zehaztapen historiko eta morfologikoak. Instrumentua ikasteko iskuliburu bat ere idatzi zuen, zenbait musika eskoletan oraindik erabiltzen dena. Bere lerroetan, Romualdaren inguruko pista ugari utzi zizkigun albokariak, pandero jolea baino hamarkada batzuk beranduago hil zena. Informazio iturri oparoa da guretzat Mariano. Berari esker ezagutzen ditugu Romualdaren kontu ugari. Oso begikoa zuen albokariak pandero jolea. Romualdak eta Marianok bikote artistiko ederra osatu zuten. Elkar ezagutu baino lehen, soinu joleekin baino ezen pandero jole aritzen. Mariano ezagututa hasi zen albokarekin maizago jotzen, bai eta txilibrinekin erromerietan hasi zenean ere. Berume sasoian, baina, panderoaz lagunduta soinu jolak besterik ez ziren ikusten. Asko zor dio Bizkaiko albokak Marianori. Dena dela, Romualdak soinu jolekin albokariekin baino gehiago jo izan zuen. Albokariak eta beste pandero joleak izaten ziren tartean jakina, baina batipat soinu joleak laguntzen zituzten bekeakoaren txinda azkarrek. Bera bezala, belarriz ikasitako trikitilariak ziren hauek ere, melodiak saretzeko lan izugarriak izango zituztenak. Eskerrik asko. Gurekin ditugu baita ere, Galdakako udalaren izenean, Galdakako alkatea bera, Iñigo Hernando, Izaskun Barbarias, Monika Bailon eta Ane Valentzia. Nahi duzuenean? Inork baino beto ezagutzen zituen mendialde eta baserriko bizimoduak. Txiki-txikitatik bizi izan zituen landetan ospatzen ziren jai oparo haiek. Aldean zeramatzan pasioz bizi zituen usadioak eta ezagutza hura guztia behera ekarri zuen, herrira. Moldakorra zen Romualda, ermita baten inguruko jaian, zein Bilboko baletean jotzeko ahalmena zeukan. Tupustean egin zuen jauzi landa eremutik herrigunera 1960ko hamarkadan, Euskal Herri guztiko beste txokoetan jasotzen hasi zenarekin bat egiteko. Orduantze hasi ginen hain zuzen, Euskaldunak ginela gomutatzen eta gure artean euskaraz ahalduntzen. Belen eskutik oratuta eramaten zuen Bilboko Balet Olaeta erakundean egin zituen aurreneko emanaldietara. Pelikula batean zelan ikusten zuen ura guztia umeak. Izpiluz jositako gela, ertzetan hiltzatutako barrak tutuz jantzitako neskek zeri heldu izan zezaten, pianoa, agertokia, entzeguak kategoriaskoak eiziren. Halako goi mailako erakundeari zegozkionak. Jose Luis Bengoa Zubizarreta kazetaria fitxatu zuen Romualda Olaetarako. Liluratu egiten zuen bekeakoaren indarrak. Idatzi zizkion 11 albisteetan adierazi bezala. Mirestu egiten zuen irratia eta ibilitakoa
Kasetaria sarri aipatzen zuen panderojolea mikrofonoaren beste aldetik. Bilbotorrek bere berri izan zezaten. Hil zenean ere, Zubizarreta arduratu zen notizia txarraz. Zorioneko urtean izan ziren Romualda eta Belenentzat olaetan igarotakoak, oso pozik joaten ziren ama alabak Bilbora eurena egitera. Haizen euren baserri munduz bestelakoa eta hain ondo eraman zuten mundu hura kapitalera. Dindirri, dantzataldea ospatzueak ere begiz jo zituen, Silvestre Lezkano, Txintxilibrin, Albokaria eta Balbino Ojanguren soinujalea ezagutu zituen Romualdak bertan. Eta eurekin Bilboko areatzako pergolan jotzeko aukera izan zuen. Bilboko dantzataldeak unerik gorena bizi eian zen zuen Romualda pandero jole sartu zenean. Nork esango zion Bilbo erdian uneko trikitilari handienekin pandero hori ekiten amaituko zuena. Ibaizaleko egiak altxatu zituen bekeako zatitzo bat hiriari eramanda. Txintxilibrinen semea, Iñaki Lezkano, naiz eta txikitatik Txilimbrin ere deitzen diote. Emanaldietara eramaten zuten sarri. Bere amamantzat zuen Romualda Txintxilibrin txikiak, aktuazioaretara pandelojoaren eta aitaren eskutin joaten zena. Etorri ezin zenetan ere, Romualda oparitxo batekin agertzen zen arenean, aita batzen zuzuenean. Amama Romualda gozokiekin eskuratzen zuen Txintxilibrin txikierena estimua. Galdaka utzi eta hiri handirako jauzia alimaleko erronka izango zen Romualdarentzat, izugarrizko kontrastea. Batean zein bestean aurkituko zuen publikoa ere erabat ezberdina izango zen. Edonork ez zuen lortzen ermita eta mendialde inguruetako erromeria txikiagoetatik olaeta eta dindirri bezalako erakunde ospetsuekin jotzera heltzea. Ardura handia bazen ere, panderoa maizuki astindu zuen denetan. Ezitzaion sekula, saltxo eta irrintzirik falta izan. Romualdak baina, ez zuen sekula bere jaioterria ahaztu. Bilboko eskaintzak han izan arren, Galdakaoko Andramari dantza talde handian, ia hasieratik hartu zuen parte. Taldean panderoa jotzen lehenengotarikoa izan zela. 1955ean eratu zen taldera ere, Belen hurbildu zuen. Bertako dantzariekin jotak, porruak eta bestelakoak ikasitzan. Karrera oparoa egin zuten ama alabek. 11 txoko alaitu zituzten musikaz, dantzaz eta koplas. Bilboko dindirriko Txilibrin eta Balbinorekin egiten zituen emanaldiak dedikazio maila handiagoa eskatzen hasi ziren. Panderoa jairako bide baino, beharrerako tresna bilakatu zitzaion. Andramari ostera, askatasun handiagoa eskaintzen zion. Herrian, bertan, nahi zituen astinduak egin zitzakeen. Bere erara jo. Galdakaoko dantzataldeak, eurekin emanaldiak egiteko gonbita luzatzean, Romualdak ez zuen batere dudarik agertu, eta luze baloratu behar izan barik jaioterrian bertan geratzea erabaki zuen. Dena den, Galdakaoko taldea, ganorazko erakustaldeak antolatzeko gauza izan zen. Oztopoak oztopo, diru faltak eragindako edozein gabezia gaindituta. Romualdak eta Belenek egindako lehen emanaldia, Daborduko desagertuta dagoen Regio zineman egin zuten. Antonio Aiesta Albokaria, alboan zuela, bota zituen Romualdak, koplak eta saltzoak aretora bertaratu zen ororen aurrean. Txokia nabarmena izango zen. Pelikulak proiektatzen ziren zinema batean musikariak zein dantzariak baserritarrez jantzita atera baitziren. Romualdaren lehen biloba, Fernando, ere jantzi zuten. Amamaren eskutik oratuta, oholtza gainean aktore plantak egin zitzan. Erromeria erakutsi gure izan zuen Romualdak Galdakaon bertan. Mundu landatarrura ukitu kosmopolitak agertzen zituen aretora ekarri. Lau dantzariak, Belen tartean, bere urrats propioz eratutako jota dantzatzera igo zituen oholtzara. Barnetik askatzen zituen saltzo eta irrintziekin bekeako unibertsoa gune urbanora leku aldatzeko. Eskerrik asko.
Eta Euskal Herriko Trikitixa alkaltearen izenean, Julene Otegi gonbidatuko dugu. Aurrera. Ez den trikitilaririk izan, albokaririk, pandero jolerik edo soinu jolerik. Berak nahi zuena egitea oztopatu zuenik. Hain zuzen ere, inoiz panderoa bakarrik jotzea tokatu zitzaion arren, trikitilariz inguratuta igaro zuen bakeakoak bere bizitza. Beste behin, trikitilariz, pandero jolez, albokariz eta soinu jolez, beraz. Romualdaren inguruko dokumentazioan, Bizkaiko txoko gehienetan moduan, trikitilari soinu joleari deitzeko erabiltzen den berba da, eta trikitixa soinu txikia besterik ez da. Musika tresnari dagokion kontua da, beste barik. Euskal Herriko beste hainbat tokitan, ordea, ez da trikitixarik soinu eta panderoaren batuketarik gabe. Biek baino ez dute egiten trikitixa. Baten bat faltaz gero, akabo. Soinu txikia edo panderoa besterik ez da bilakatzen tresna orduan. Tira, soinu txikia edo akordeoi diatonikoa, edo esku soinua, edo soinua. Bada bestalde, trikitixa hitza soinu txikiarekin eta panderoarekin jotzen diren pieza zehatz batzuk izendatzeko erabiltzen duenik ere. Betikoak diren horiek, fandangoa, arina, jota, porrua eta biribilketa. Askok sueltoa deitzen dioten hori, lotu barik dantza egiten dena. Estilo bilakatzen da orduan trikitixa. Nork zehaztu du ordea kategoria honek hartzen duena? Zein da kanpoan edo barruan geratzeko irizpidea? Nork zedarritzen du finean estiloa? Hori ez da trikitixa. Tematzen ziren puristenak, Kepa Junkera eta Joseba Tapia 1980ko hamarkadako txapelketetan betiko estilotik urruntzen zirenean. Izan zen publikoaren artetik altxa eta rock itxuran dantzatzen hasi zenik ere. Ordura arte entzune ziren pieza haiek aditzean. Soinu txikiaz eta panderoaz jotakoak ziren hauek ere, eta fandangoak, arina-arinak, jotak eta porruak. Asaldatu ziren egoskorraiek ziren beraz trikitixa zer zen definitu behar zutenak? Ez dakit nik ba. Porruaren aurretik jotzen den jota horri, gainera, bada Bizkaiko trikitixa esaten dionik ere. Eta egia da, jatorriz, Bizkaian garatu zen pieza mota izan zela, porruarekin batera. Zati instrumentalen artean koplak tartekatzea mandatu da bertan. Bizkaitar etiketa izaten jarraitzen duen arren, aspaldi da Bizkaitik harago hedatu zela. Ibilaldi hartan, hain zuzen, Gipuzko aldetik berriztapen nominatiboa jaso zuen pieza motak, eta izena laburtzeko asmoz, trikitixa hasi zitzaion deitzen. Era honetan, trikitixak beste adiera bat irabazi zuen, lehen gutxi bat zituen. Ez zait iruditzen nahaspila nahikoa denik orain arte mai gaineratutakoarekin. Txantxetan abil, baina marapilloa handi genezake, ez alantzarik egin. Izan ere, trikitixa berba desegokia dela proposatzen dute hainbatek. Bere jatorrian, gure definitu gabeko esan dezagun musika adierazpenari triki-triki deitzen eizitzaion panderoak igortzen zuen doinua dela eta. Eta euskalkiren batek xa atzizkia gehitu zion. Bere berba egiteko era zen, beste barik. Ez gara oin erruduna bilatzen hasiko. Hala eratu zen trikitixa, triki-triki gehixa. Tartean ez zen euskara baturik, jakina. Eta hitza fosilizatuta heldu da aldaera estandarra hain beharrezko ikusten dugun gaur egunera. Arauriari jarraitu beharko bagenio hortaz, trikiti deitu beharko genioke berez zehazten hainbeste kostatzen zaigun horri. Eta ez trikitixa. Ez dut aipatu behar euskaltzaindiak zein onartzen duen, ezta? Romualdak ez zion bere buruari sekula trikitilari deituko. Berak panderoa jotzen zuelako. Naiz eta jotak eta porrua jo, eta sarri panderoa soinu joleekin astindu. Ez da adostasun bere alakorik lortuko dugunik. Ez dakit adostasunik behar dugunik ere. Eta erabiltzen diren berbak erabiltzen direla, egokiak izango dira trikitixak dituen adiera guztiak aitatzeko bada.
Eta horregatik ere, guk trikitilari deituko diegu albokari, pandero jole eta soinu jole guztiei. Neuk trikitisa akordeoiari deitzen diot, akordeoi ere batzuetan. Tira, trikitisa musikal talde guztiari, ez? Erantzuten du Belenek, dudati. Ez dauka erabat argi, normala. Ziur Romualdak bere aldetik pandero joleari trikitilari deitzeko lizentzia hau ulertuko zuela. Julene, zuretzat galdera txiki bat daukat. Romualda da soinuaren liburutegia bilduman agertzen den lehenengo emakumea. Zergatik aukeratu duzu Romualda? Bueno, lehenengo eta eskerrik asko trikitisa elkartean izenean hurbildu zarean dan hori. Apure kontestuen jartzeko soinuaren liburutegia aipatu duzun moduen trikitisa elkarteko proiektu bet da, eta bertan biltzen dira hainbat eta hainbat trikitilari ezberdinen biografia liburuek, eta preguntako zuen zer proiektu hau. Utxune handi beti gerri genuen trikitisan historian dokumentazioan, ikerketa txikiek batean da bestean bai, baina utxune desente dokumentazioan eta ikerketan. Orduen guk garbideko gure historie, beste inok idatzi aurretik guk idazteak omeni dela, eta ala nahi dugu, orduen hortik sortu zen 2001an soinuaren liburutegian proiektu hau. Eta, liburu biografikoak, trikitilari diferenteanak, eta induzun galdera erantzutea zer Romualda, labur eta garbi erantzun leike, hasteko 17. liburu da, 2021etik argitaratu duguna, eta bilduma honetan Romualda da hirugarren bizkaitarra, eta ganera emakumea, ez da? Orduen bi eremu horrek betetan deuzen protagonista bat eukitea oso berezi ezan gure proiektu honetan. Bai nahi dute insistidu apurret emakume alde hortatik, ez? Hor transmisioa importantea da, etorkizunera begiratu nahi badugu ezinbestekoa dalako jakitea nondik gatozen, eta horregaitik proiektu hau bai, eta naiz eta transmisio horretan utxune batzuk igerri dugu zen, gerora jakin dugu adibidez Imanol Iturbiden izeba pandero jolea zala, Joseba Tapian amuma bebai, Zumarrako trikitixan ama bere hortxe saltxan eta musikan ibilizala, eta badauzela hainbat eta hainbat izen emakumezkoak ez direnak transmisio horretan sartu, batek daki zer bat, danok dakigu, bai? Eta orduen, berezikin nahi dutzugu horreri leku egin, danok ezetuten dugu bere meritu guztiekaz Maurizia, baina Maurizia da sare handi baten ertzetako bat bakarrik, eta sare hori nahi dugu ezagutarazi, eta sare horretako protagonistatako bat da Romualda. Orduen, garbi ikusi genuen gure proiektu honetako protagonistatako bat izen behar zala. Eta, aipamen berezie Gonzaleri bebai, kasu honetan liburuen idazlea elkarteko kidea da, eta beran lana nahiko gertutik jarraitu alizen dugu, eta kuriosidade moduen, igual gero berak esplikako dugu, eta kendukotzete hitze, baina kuriosoa izen da, Rumaldari buruzko informazioa topetako bideo horretan, gizonan gana jo behar izen debela, gizonan informazioa topa behar izen debela, Rumaldari buruzko berri jakiteko. Orduan, iruditzen dazte, nahiko motibo sendo badala Rumaldari gure proiektu honetan leku iteko. Eta, liburua irakurri oso interesantea da, histori politek dakarz, eta gainera liburu bakoitzagaz batera CD bat argitaratzen dugu, eta kasu honetan 7 kantu dakar CD-ak, Romualda bera da protagonista kantu danatan, eta deskatalogata egon diren 7 pieza lortu dugu, garbitu eta txukun jarri zuek entzun alizetako. Gozatu eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Julene, zure hitzengatik eta hemen egoteagatik. Eta aurrera egingo dugu Romualda izan ere Andramari dantza taldeko kidea izan zelako,
gurekin daude gaur irakurtzeko Ainar Artetxe eta Garatz Unamunzaga, baina badakite ikusleen artean badaudela pertsonan Romualda ezagutu zuten hainbat emakume. Eskerrik asko etortzeagatik ere. Euskal kulturaren eroale bikaina izan zen Romualda. Pentsaliteke Bilbo handiko baletola eta dindirri taldekin ibilita goia jo zuela. Egia da ostera ez zuela nahikoa izan, are urrunago ailegatu nahi izan zuela. Andramarirekin atzerrian panderoa jotzeko aukera luzatu ziotenean, maleta biltzeari ekin zion birritan pentsatu barik. Euskal Herriko mugak zeharkatu eta Europako hainbat herritara bideiatu zuen, atzamarrak dardaratzen zizkion musika lagun izan zuela. Euskal Herriko geografia zabalean barreiatu zituen koplak, Espainian, Galesen, Ingalaterran eta Frantzian ere aditu ziren. Andramari dantza taldeak aukera zabalak eskaini zizkion Galdako ingurua harago egiteko. Sarri, hiruzpalau eguneko irtenaldiak egiteraino. Euskal Herriko bertako emanaldiak errazak ziren antolatzen. Auto edo autobus bat besterik ezenean behar. Zer esanik ez, Bizkaia hurbileko herriren bat tokatzen zitzaienean. Zuloaga Ojanguren familiari, Erriozara, ardoa eta hartxoa dastatzera joatea izugarri gustatzen zitzaion. Romualdak bertara ere panderoa aldean eramaten zuen, zelan ez. Erriozarrek ez zuten ondo ulertuko zer zen Andre Ark egiten zuena narruzko ustaia atera eta sekiena egiten paratzen zenean. So guztiak bereganatzen zituen baina. Beste musika tresnari gabe ikuslegoa altzatzeko gauza izaten zen. Ez da, pieza amaituztean jasotzen zuen txalo zaparra da baino agirio berik. Jakinik Espainian ezingo zuela Euskal Herrian abesten zuen berbera kantatu, zelan edo ala moldatu beharra zuela abaneretara jotzen egin zuen Romualdak bidai gastronomiko musikal haietan. Euskaraz abestu zituen abestu beharrekoak eta Erriozako haiek erderaz kantatuko zituen bakarretakoak izango ziren. Tamalez, bazekiten etxetik kanpo, irrintzien eta saltzoen lurraldea zarago, kopla euskaldunak begionez ezartzea laioa zen, plaza behar zen moduan neurtzen. Bitriko naziarteko desfilean parte hartzera joan zen, Frantziara egindako ateraldetako batean, Parisko aldirietako herrira, Mariano Barrenetxea bakarrik izan zuela lagun. Dantza taldea etxean geratu izanagatik ikusgarritasuna txikiagoa izango zela pentsa daiteke. Ez da baina Romualdak eta Marianok albokaz eta panderoaz gain askoz gehiagorik beharko zutenik, trikitizari eta zuz eukiteko. Espainian naiz Frantziako emanaldiak, tira, ez ziren hain urrunekoak, orduko puru gehiago egin behar bazuten ere, erdikalibreko bidaiak nonbait eusteko modukoak izango ziren. Trena edo abioia ostera ametsa baino ezen Andramariko entzat. Gales eta Inglaterra urrun samar daude, eta ara egindako bidaiek astebete edo 10 egun eskatzen zituzten. Eskerrik asko, Garatz eta Ainara. Eta nola ez, gure artean ditugu baita ere, liburuaren bultzatzaile nagusiak. Desi Sánchez, Romualdaren biloba, irakurraldean hainbeste entzun dugun Belen ere hemen da, bere alaba da Desi, eta gurekin da irakurri ditugun testu hauen guztien egilea. Txalo bero bat haientzako eta irakurri dutenen guztientzako ere. Etxean bertan, Euskal Nortasunaren aldeko aldarria berpizten ari zen moduan, kanpoan bazen guri begirik ezin gendu ibiltzen zenik ere. Gu ezabatzeko alegin oroza gaindi, munduan bagenenkoan tokitxo bat. Txokoa zen Euskal Herria. Txikia, baina txoko azken batean, bazuen izaterik. Tankera horretako pasartea kontatzen zituzten postalek. Romualdak atzerriti botatzen zituenak. Sekulako intriga eragin behar zieten ume eta senarrari. Halako batean, 1985ko udan, Andramarikoek Jangoiengo festivaleko sarietako bat irabazi zuten berria Sekarren eskutitza jaso zuten bekean. Romualda panderoarekin eta Mariano Kalbokarekin, Galdakoko dantza taldeko hainbat dantzariekin eta sari bi berenganatu zituzten. 33 herrialdeen artean lehiatu eta dominak ekarri zituzten etxera.
11 herrialdetako folk taldek parte hartzen dute egun ere Jangoieneko festivalean. Ibilbide luzeko topagunea da. 1957an abiatuta, 78. edizioari ekingo dioti 2025an. Galestarrek sekulako jai antolatzen dute udako aste batean zehar, nazioarteko bizikidetza eta bakea sustatzen dutela. Erraza da irudikatzen zer izango zen Romualdarentzat, bere euskal kultura kutsuna neurri hartako agertokian erakustea. Koplak inoz baino ozenago abestuko zituen Britania urrunean. Lo falta, nekea, hainbeste buelta eman ostean, etxera llegatzeko behar izana, etxekoekin egoteko naia. Taldekideak lur jotan itzultzen ziren atzerritik herrira, normala den moduan. Romualdak bere izaerari zintzo baina guztiak animatzen jakiten zuen, barneko indarrak bilduz nekeari aurre egin, panderoa hartu eta koplei eragiten zienean. Txoferrak ez zuen alakori behar izango eskerrak, baina logaleak jota zijoazen gainontzeko artista unatuak suspertu egiten ziren pandero jolearen etorriarekin. Dena zen jaia, alaitasuna. Musikarien euren jarrera gozo eta indartsuak postasuna besterik ez zuen gehitzen. Urase zen eta gaur egun oraindik da, hain zuzen, trikitrisa, jaia. Gorrakorrak dira panderoa, soinu txikia eta alboka. Hildakoak altxatzeko bestekoak. Romualda biratzen zituen kanbio ezinezkoek, borlasen pila maigabeak, eta Marianoren birika blindatuek ez zuten parekorik. Depresori sakonena akabatzeko kapaz ziren. Eta jakina, trikitrisa zeharo ez ezagun zitzaien atzerritaraiek, amen batean eraunganatzen zituzten, batere zailtasun barik. Nola ez zituen Belenek, ama kontatzen zizkion abenturaz, jositako kartatxoak ilusioz irakurriko. Fabrika lanean zela, kartak irakurri ostean, gogoa amaren abenturetara joaten zitzaion, ondotxo zekien eta makumeak ezin zuela geldirik egon. Badator, Romualda estrangerutik, ikusi dozue, bueltan dala Romualda estrangerutik. Besoak zabalik hartzen zuten pandero jolea urrunitik itzulitakoan. Jai antolatzen zen aberriratzen zenean, buelta ospatzeko panderoa bera baliatzen zuen eta. Ez zuen aitzaki handiri behar, atera kontuak. Berak animatzen zituen autobusean bueltatako lagunak eta behin galdakora llegatuta, indarra geratzen zitzaizkion parrandarekin jarraitzeko. Ordura artearekoekin gutxi izan balu. Herri osoa kalera atera eragiten zuen bekeakoak. Euskal jaietako karrozen antza hartuko zuen Andramarikoen itzulera haiek. Muga kulturala edeki zuen Romualdak egindako bidaiekin. Une batean non, etxean bertan, agintarintza fascistak ez zuen euskal kulturaren edapena oso begionez ikusten. Tira, erregimen frankistak, edapenaz gainera, gure kulturaren sormena eta sustapena ere ez zituen aguantatzen. Oro har, euskaldunon existentziak berak askura eragiten zion. Horregatik euskalduna ginela gogoratzen hasi ginenean, diktadurak oztopo bat aurkitu zuen bere bidean. Herria pizten ari zen, baina trabak itzelak ziren oraindik ere. Romualdak ezekien ausarta izaten ari zela, eze jabetzen berez egiten ari zenaz, jakina, tentu zibiltzea mandatua zen zalantzarik ez zuen izango, baina ezen kostiente euskal kulturari egiten ari zitzaion favoreaz. Ferri eta tren haiek hartzea errepresio frankistari hanka egiteko akzioak izan ziren, alegia. Atera kontuak. Frankismoari men egin ez eta sasoiko borrokari esker gare lagun ere euskaraz. Uratzeko gogoratu zutelako alegia. Ikastola eurak ere gure geografia guztian zehar ugaritu ziren eta neurri batean haiengatik jarraitzen dugu egun euskaraz idazten. Romualda Zuluaga, Elbiria Zipitria moduan erreferente izan zen. Trikitisari arreta purtso bat eskaini dion orok ezagutzen du Maurizia. Favore, ze trikitilarik ez du Maurizia ezagutzen? Abizena ere hor daukagu markatuta, Alditurriaga, kiak. Askok Zeberioko egia auzoan jaio zela ere jakingo dute, eta Fazio Leon eta Basiliorekin ibiltzen zela erromeria. Ahotzera bat sakona zerabilen Zeberiotarrak, eztarritik gora oso basu bamitzen zuena panderaren txindei laguntzeko. Koplak amaitzen zituenean, zuk, irakurle, jakingo duzu ahots kordak bestera batean ezarri eta oktaba oso bat goratzeko gai izaten zela. Ez omen zen Maurizia alakorik aldameneko musikari animatzeko.
Romualda ere saltzolari, irrintzilari eta koplari bikaina izan zen. Mauriziak ez bezala, etzuen gora egiten kopla amaitzear zela, nahiko altu abesten baitzuen berez. Galdakokoa etzen opera abeslaria, frekuentziek tope egin eta ezingo genuke zerrentzun Seberiokoaren estilora hurbildu izan balitz. Horregatik ere, aukeran, soinura jotzen zuen albokara baino. Haizezko adarrarekin larra altu abestu behar izaten zuelako. Etzen bat eroso sentitzen, behartu egin behar izaten zuen ahotsa. Soinuarekin ostera, bosaren frekuentzia zehatzek maizuki egiten zuten bat botoien zanpaketa osteko noten segidarekin. Disko entzuten animatzen zaitutzu, irakurle, musika tresna batekin eta bestearekin ezberdintasunik igar dezazun. Mauriziarena guztiok genekien, Romualdaren erregistro desberdinak bere diskoa inoiz entzun dutenek besterik ez, askok ez alegia. Are gehiago esango dut, ziur asko zuk, irakurle, liburu hau eskuartean izan arte, etzenuen Romualda Zuloagaren berririk bat ere. Lasai, ez da bat ere harritzekoa. Ondotxo dakigu historia batzuek baino ez dutela idazten. Memorian grabatuta lotzen dena deliberoz izan da aukeratua eta erabaki horiek, oraintxur arte behintzat, gizonei baino ez die favore egin. Maurizialako batzuk ailegatu zaizkigu bai, eta horiei eutzi eta mitoak eraiki ditugu. Zeri eutzi salbuespenan aurkitu dugu alegia, eta guzti zilegia da. Gai honekin jarraitu aurretik, kontu bat aitortuko dut. Romualdaren inguruko informazioa biltzeko gehienetan ezin izan dut bere izenera jo, bere saioak bilatu. Romualdaren beraren izatean arakatu. Tristea bada ere, Mariano Barrenetxea, Silvestre Lescano eta Marcelo Arrieta edo, Txilibrin eta Borlas, izenak sartu behar izan ditut bilatzaileetan. Zeharka, ea bekeakoaren inguruko datu bat edo beste erreskatan ezakeen. Eta zer egingo diogu ba? Zerbait egiterik izango dugu, ezta? Apur bat filosofiko jarriko gara orain. Ez dago iraganik, daborduko Joan Daigarotakoa. Goian apur bat filosofiko jarriko gara orain irakurri duzunean esaterako, une hori pasatu da ez da sekula itzuliko. Iragana da, berez existitzen ez dena. Kontzeptu era bat abstraktua. Zu irakurle, jaio zinen eguna, iragana da, ez bada oraintxe jaiotzen ari zarela, eta ez dut uste ez da. Historia iraganaren inguruan kontatzen den pasarteen multzoa da. Kontua da historiako pasarteak beti kontatzen direla orainetik, eta historiaren bitartez mamitzen dela iragana. Historia ondorioz gatazkatzua izan daiteke. Zure eta nire bertzioak erabat ezberdinak izan daitezkelako. Pistak izan ditzakegu, arkeologia, dokumentuak, iturri historikoak. Hauek ez dakarte ostera iraganeko egi absoluturik. Historiak ez du zertan iraganaren berme izan. Nork esan dezake ziurtasunez atzo gertatutakoa erabatean edo beste gertatu zela. Areago, nork bai ez da dezake orain 1000 urte jasotakoa jaso zela. Nik ez behintzat. Tira, historia taxuz egitaren aldarrian ekarrena azpila horrekin. Historia ez aldaezina. Iragana ordea, bai, aldaezina da. Romualdak esaterako orain arte ez du memoria historikoan merezi izan duen lekua eduki. Eta horretara gatoz, historia sortzera. Gure pandero joleak izan ez duen aitorpena eraikitzera. Besoak gurutzatuta ere lot gintezkeen. Aldatu ezin den iragan horrek bere horretan eskutuan jarraiz ezan. Azken urteetan baino etzaizkio heldu Romualdari behar zituen merezimenduak. Eta graziak. Bere zendiak, Galdakako udal herritar eta elkarteek, Euskal Herriko Trikitiz elkarteak, azken hamarkadan Romualda berreskuratzeko 11 ekimen eta alegin burutu dituzte. Historia eratzearen aldeko apustu egin dute. Liburu honek berak solte agertzen ziren datu guztiak bildu eta kontakizun borobilagoa eskaini dio pandero joleari. Historian leku zabalagoa eskaini dio. Lehen baino koloretsuago eta ganorazkoagoa dena. Barkatuko deidazu arropuzkeria. Eta ez pentsa Romualda abian puntu makalean kokatzen denik, ez? Bale orain arte ez dela Mauriziaren tokian izan, hori aitortuko dugu, baina badira bera baina asko sostenduago izan direnek ere. Eta bada duda izpirik ez da, oraindiko bazularen sakoneko txokorik ilunenean eskutuan jarraitzen duenik ere. Emakume pandero jole ezagunenak biltzen dituen zerrenda moduko bat egitera ere ausartuko nintzateke. Zenbat ezagutuko zenituzke? Mauricio Alditurriaga, Primiero Starbe, Francisca Antonia Irizar, Felisa Bermeosol, Juliana Zubizarreta, Romualda Zuloaga, Paula Elorrieta, Felisa Ribaltzaga, Juanita Gorroño, Leona Ziarrusta, Felisa Lekue, Castora Irigoyen, Tomás Etxebarria, Francisca Larrenaga, María Ángeles Mendizabal. Bekeakoaren txanda da orain. Baina beste batzuen ahotsak ere entzun beharko genituzke. Hor daude eta, iragana dira, goazen historia pizka bat egitera ezta. Biografia liburu hau azkenik, betiko idatzita gera dadin, Romualda 20. mendeko pandero jolerik saltzerona izan zela, eta bazterrak naztu zituela joaten zen lekura joaten zela. Etzola irribarre azken unera arte galdu, larrarin galdu bazuen ere. Gehienek Romualda usartzat izan zuten arren, tartean izan zen ganora bakoa zela esan zionik ere, emakumea izan da etzelako umeak jagoten geratzen. Zenarra eta lan guztiak etxean utzi eta itsasoak zeharkatzen zituelako zer eta atzerrian panderoa jotzeko. Fama edo diru bila joango zen ara urrunera, zergatik utziko zuen guztia hemen bestelan. Asmatuko zuen batek. Zurrumurruak benetan gaiztoak izatera daitezke. Ni ondo pasatzera etorri naiz, zen Romualdaren mantra ordea. Berba motzek ez zioten larregirik arduratuko.
Baserriko zutera dantzariak ikastera etortzen zirenean ere, auzokoek kontu zibili beharko zukeela komentatzen nahi zuten. Euskal kulturak garbitza hartzen ez zuten susmoz jositako agintariek mezfidate begiratzen zioten Bekeako Etxebarri baserriari. Baina zer egin barreneko nortasuna hurrengoei igaro behar zaienean? Zer egin besoak goratu eta hankak mugitu eragiten dituzten zenezko astinduen kontra? Bere aurrekoengandik jasotako dantza urrats horien gidari izan zen pandero jolea. Zeukan gorpuzkera harinari esker lotzen zuen bikaintasuna jota eta porruetan, neurri zehatzak egin zituen, eta parekorik ez. Emanaldietarako propio apaintza gustatzen zitzaion, ez zuen mototxa behar den moduan bildu arte etxetik irteten. Liraina eta pinpirina zen. Behargina zen Romualda. Etxean lan nahikoa izan da ere, pandero hartu eta erromeriara joaten zena, sentimo bat bera ere kobratu barik beharrean jarraitzeko. Umeak, baserria, soloa eta apopiloak, eta guztien ardura hartu ostean kopla kantari. Halakoa zen bera, etzen erregimen eta patriarkaturik geldituko zuenik. Euskal Herri musikan izen handia izan zuela gogoratzera datorri dazki xume hau. Berari esker iraundute bizirik Galdako eta Arrati aldean ama eta aitaren gandik ikasiriko jota pausoek. Zubi izan zen Romualda, sasoi batetik bestera mimos eroan zuen musika eta dantzaren garraiatzailea. Garaiko emakume trikitilariaz mintzatzean, Bizkaiko kasuan behintzat, Maurizalde Iturriagaz akordatzen gara. Eta ez da bat ere harritzekoa, Zeberiotarrak ere 11 plaza alaitu zituen bere atzamar bizi eta hots bereziarekin. Kasualitate hutsa izango da, urte batzu ez Mauriziak panderoak kalean jotzeri utzi zion sasoian nabarmendu zela Romualda bera. Galdako Ostarra gazteago izanik ere, aitzindari izan zen Bizkaialdeko trikitizan, eta justu bera eta aiesta hil zirenean berrartu zuen Zeberiokoak bere jarduna. Barnean hiltzatuta zeraman pasio horren adierazpide bizien Romualda. Eratzen zuen kopla bakoitzan mototxeko adatz bat bera ere mugitzen ez zitzaiona. Eskuak gora dantzan paratzen zenean, apaizen begira ere bereganatzen zuena. Amaitutakoan hasierako aura ukigabe mantentzen zuena. Gizonen artean jardun behar izan zuen emakumea Romualda. Inoiz bat ere lotzarik edo kikilkeriarik aurkeztu ez zuena. Emakumea eta pandero jolea zela gogora eragiten ziotenei, ni ondo pasatzera etorri naiz erantzuten ziena. Eta hori lortzen zuena. Ingurukoak pozez lertzeari garriko zituen, baina erraietako kultura hori askatzen zuela, bera izaten zen tokian pozen ibiltzen zena. Etxekoa zigortu nahi izan zuten sasoi batean, panderoa mugez areindi leku aldatu zuen Romualdak. Etxekoa han urrun erakutsi gurean, eta lanak ondo ginda itzultzen zen Bekeara. Hango ikuslegoa bertakoa moduan baraile zurraren astuntasunari ezin eutzi, txaloak zoroan pare joko zizkiotela. Trikitizaren enbasadore izan zen Romualda Zuloaga, panderoaren bidaia hilezkorra. Ezkerrak historia idatziari egin daitekeen. Eskerrik asko Gontzal, eskerrik asko Desi, lan bikaina egin duzue, eskerrik asko irakurri duzuen guztioi, eta irakurtaldiari amaiera eman baino lehenago, bi galderatxo bakoitzarentzat. Desi, etxean aspaldi hasi zineten biltzen amamaren dokumentazioa? Bai, ni aspalditik, betidanik ezagutu dut etxean, pilo bat argazki izan ditugula gordeta, boltsetan gordeta, kajoietan, albunak, gogoratzen dituzue paperezko argazkiak gordetzeko gailu hori, ez da ez da erabiltzen, eta orduan hori izan da nire amak den lana, berak izan da, sormeneko ardatz nagusinetariko bat, edo lerro nagusiena, aurten da ahozko transmisioa ez da, orduan berari esker, guri heldu zaizkigu Romaldaren historia guztiak. Genituen pilo bat argazki, atzerritatik jasotako postalak ere, batzuk apurtuta zeuden, apurtzu bet ondatuta. Orduan egun baten hasi nintzen dokumentazio guzti hori edo argazki guzti hori salketa bat egiten, konponketa bat egiten, ze kasu batzutan zegoen postalaren zati bat boltsa baten, beste zatitxo bat beste boltsa baten, eta horrela ginuen horrelako artxibo familiar bat. Eta nola lortu duzueia pertsonaia ez ezagun bat izatetik ikono bat izatera pasatzea? Bai, gaur egun esan dezakegu Romualda Zuloaga ikono bat bihurtu dela, euskal kulturaren ikono bat, baina bide honetan parte hartzaile asko egon dira, ez bakarri familia. Botako utatzera urte batzuk, 2016an, 2017an inguruan, herri ekimen bat egon zen udalaren aldetik, eta Galdakako kalei emakumeen izena jartzeko, ezartzeko, bakarri zeuden 3 kale emakumeen izenegaz, garai hartan, eta ekimen hori esker lortu zen Romualda Zuloagari plaza bat izena izendatzea. Orduan, gaur egun badekogu Romualda Zuloaga plaza. Lan horretan, ibili zen oso kementsu erabide emakume elkartea, nola ez? Bere ardatz potoloena edo da Galdakako emakume memoria historikoa berreskuratzea.
Orduan gogor ibili da Romualdare Zuluagaren historia berpistea eta gogorarazteko. Lan artelan batzuk egin dituzte, arpilera bat, zeda zoragarri polita. Wikipedia bat fitxa bat sortu zen ere, erabide emakumeen elkartetik eta ni barnen egon nintzen talde motorrean, eta Wikipedia fitxa horrek ekarri du ikusgarritasun oso handia. Ostean, eginda arma mural bat, dago kokatuta Tximelarren, izugarri polita da, eta prozesua borobiltzeko, etorri zaigo pari bezala, Gontzal Carrascoren liburua zoragarria eta bikaina. Orduan liburuan jasotzen dira, apatutako ekintza guztiak, beste batzuek ere, eta eskerrik asko. Parte hartzaile guztiei. Eskerrik asko, Dezi. Eta Gontzal, zuretzat beste galdera batzu bat. Noiz piztu zitzaizun euskal musikaren protagonista tradizionalikoko interesa, eta nola hasi zinen proiektu honetarako dokumentazioa bilatze horren lanean? Bai, ni trikitilaria naiz, 7 urtetatik jotzen dut trikitisa, eta egia esan beti izan da barruan eraman izan dudan pasio bat, eta gero, nire bierra, ni ikerlari zenaz, eta horregaz apurbet lotzi, trikitizi eta ikerketa lotzi, hau liburua perfekta da niretzat, ez da, azkenen bertan dauen gaize interesantize pizten deu, nigan, eta holan, eta zelan ez nintzen zelen zaztazu dokumentazio lanetan. Noiz piztu zitzaizun hori? Euskal Herriko Trikitiza Elkartien bertan proposamena luzatu zidaten, eta bertan hasi nintzen. Egia zen iturriak izan dira 2 motatakoak, ez? Alde batetik dokumentalak eta beste alde batetik egin ditudan elkarrizketak eta bien arteko lotura bat egin dut, liburu aurten da. Eta nondik hasi zinen, zein izan zen zuretzat zatirik errezena edo? Errezena, Belenekin hitz egitea, egia zen. Bera kontatu zidan, bera namaren inguruko kontu guztiak, eta oso elkarrizketa oparoa eta gozoa izan zen, eta gero hortik beste elkarrizketa batzuk lotu nituen, eta dokumentazioarekin ere bete nuen azkenean idazki guztia. Eta zer gaiago gehitu nahi zenuke irakurtaldiari amaiera emateko zurea da hitza? Nik eskerrak eman gure dutzatez liburu honetan parte hartu daben guztizeri, Euskal Herriko Trikitiza Elkartieri, Andoitzeri, Maiderreri, Oianeri, elkarrizketatu dute zen guztizeri Beleneri, Deziri zelan ez. Dezi barik hau liburue imposible izango zan, egiz esan, nire izena dago hemen liburuen, beran izena behalko zan agertu, bera barik izan egongo zer. Eta Galdakoko udalari, sormeneri berari hau proiektue babestiarren, eta Andramari Irantzataldieri, da, ona atorzarien guztizeri, zelan ez. Y también quiero dar las gracias en castellano a aquellos que han venido aquí, aun sabiendas de que no iban a entender ni una sola palabra, que habéis aguantado todo este tiempo sin entender ni una palabra y habéis estado ahí, así que muchas gracias. Eskerrik asko Gontzal, sorionak, eskerrik asko etorri zareten guztioi, irakurri duzuen hoi. Jaia ez da amaitu, irakurtaldian parte hartu duzuen guztioi gonbite bat egingo dizuet argazki bat ateratzera, hemen behan, apurka-apurka jaitsi, mesedez, jaitsi eta hemen jarri taldeko argazki bat egiteko, eta jakin dezazuen, orain, amak taldea eta Antia Muinok egingo digute emanaldi bat, haien arteko kolaborazio bat ere egingo dute, sorpresa da hau, baina ja esan dezaket, amak eta Antia Muino, argazkia egiten dugun bitartean, musika bat jarri dezakegu, ez? Hau girotzeko, Romualdaren beste abestitxoren bat entzun dezakegu, Jon? Bai, amak ja prest, badaude hemen, Antia ere Galiziatik etorri da, kokatu hemen aurrean argazki bat egiteko, hemen, denak talde argazki egiteko. Eta segidan hasiko gara musikarekin, eskerrik asko.